Laguntasuna eta euskara. Euskara, errespetua. Elkar laguntza. Laguntasuna. Elkartasuna eta komunikazioa. Berdintasuna. Komunikazioa. 2023-2024 urteko ikasturtean ikerketa egin genuen Pasaiako udalak eskatuta eta bertan Pasaiako 3 kirol taldeetan aztertu genuen bai genero eta bai hizkuntza praktikak nolakoak diren bertan. Eta bi ondorio nagusi atera genituen. Alde batetik bai indarkeria, oldarkortasuna eta horrelakoak apaltzeko beharra egongo litzatekeela eta baita ludikotasuna bestelakoak indartzeko. Eta bestalde iruditu zitzaigun egokia izango litzatekeela genero ikuspegiakin lotutako hizkuntza plan bat sortzea, honek lagunduko lukelako bai entrenatzaileei, bai kirolariei beraien helburuak argiago izaten eta baita horrek ere segurtasuna emango liekeelako egiten duten horretan aurrera egiteko. Kirol arloan euskarari dagokionez erronka potentea ditugu. Eskola kirolan arloan behaketak adierazten dute erabilera nahiko altua dela. Ordea, kirol federatuan eta kluben artean erabilera hori asko jaisten da. Aukeratutako kluben artean proiektu piloto bat garatzea zan asmoa. Helburua da hortik ateratzen ditugun emaitzak baloratzea eta ikustea piloto hau klub gehiagotara zabaldu dezakegun. Feminismoa dena guzti behar du eta horregatik uste dugu kirola ez dela gutxio izango. Feminismoak lagundu gaitu ulertzeko mundua beste modu batean eta lagundu gaitu baita ere kirola beste modu batean irakurtzeko. Hain zuzen ere, lehen kontuan ez ziren hartzen gai batzuk, orain bai mahaigaineratu dira, gorputz ez normatiboak kontuan hartzen dira, lehiakartasuna beste modu batean eraikitzen da eta gero baita ere kideen arteko edota etsaien arteko harremana ere bai beste modu batean eraikitzen da. Euskarari dagokionez eta feminismoari dagokionez kirolean ikusten dudan hutsune azkenean erlazionatuta dago. Kirola bera arautua denez, lehia daukanez eta instituzionalizatua dagoenez, gizartean dagoen sistemaren erreprodukzio bada. Sistema kapitalista, orduan jungo da hizkuntza gutxituen aurka, feminismoaren aurka, eta beti inberko da borroka horren kontra, ezta? Horren ondorioz, iruditzen zaidana da kirola praktikatzen duen edonork edo kirolean entrenatzaile edo begirale dan edonork kontzientzia handia eduki behar duela, bere kirolariei transmititzeko zenbait ideia euskararen sustapenarekin edo feminismoaren alde daudenak. Eta eredu hori eraldatzeko pixka bat saiatu beharko duela beste dinamika batzuk aplikatzen. Esku hartzea 6 saio dira, ordu erdikoak, eta horietan gazteekin egin ditugu jolasak, ariketak, elkarrizketak, generoaren eta euskararen ingurukoak. Pisu handiena izan dute erronkek, saio bakoitzaren amaieran erronka bat proposatu diegu gazteei, eta bere konprometitu dira entrenamenduetan edo entrenamenduetik kanpo ere aldaketa txikiak egiteko eta horrek lagundu digu esku hartzearen amaieran lortu egin nuen aldaketa handi hori poliki-poliki erekitzen joateko. Ikusi dugu aldageletan eta dana, baina pixkanaka euskara gehiago entzuten dugun eta azkenean hori polita da. Euskara gure hizkuntza da eta garrantzitsua da bai gaztiek, bai helduek hitz egitea, porque gure nortasuna da. Saio guztietan ahalegindu gara gazteen ahotsa erdigunean jartzen, izan ere gazteak beren egunerokoaz hauzen hartzen jarrita eta horri begira jarrita errazagoa da beren implikazioa lortzea nolabait. Eta baita konektatu nahi genuelako hasiera batetik gazte kirolariek barrenatuta izan ditzaketen balioekin izan daitezkenak taldetasuna edo kiroltasuna eta errespetua edo disiplina edo konpromisoa interesgarriak direlako bai feminismoaren eta bai euskararen aldeko aldaketak egiteko. Egin genuen erronka bat, non jartzen ginen bikotetan, eta bikote horiek egin behar genuen hitz egin euskeraz klasetan zehar. Erronka ondo atea zen, gutxi gora bera orain denen artean hitz egiten dugu euskeraz.
azkenen asteetako dinamiketako gauzarik garrantzitsuena, matxismoaren eta genero arauen arloan gauza hauei buruzko informazioa izatea, niretzat oso garrantzitsua da, uste dudalako gure adineko haurrek gure inguruan helduek egiten dutena kopiatzen dugula, eta horregatik balore hauek eskolan, kirolean eta etxean ikustea oso garrantzitsua da. Nik uste dut, egindako prozesutikan ikasi dezakegun gauza garrantzitsuena da, denok barneratuta dakagula, gauza batzuk aldatu behar ditugula, baina ez dakigula nondik hasi, zein den abiapuntua, zer egin dezakegun, ze ekintza txikik mugitu dezaketen ekintza handi bat, eta nik uste dut, honen lagundu gaitula hori ikusteko, eta tresnak identifikatzeko hori bideratzeko. Buruak danak, aurrea begira!